eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, sepideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz. Hoi jainko, Virginia santuak aurra izatearen bidez, zure aintzaren dizdira erakutsi diozu munduari. Egizu zure semea gizon egitearen misterio handia fede biziz sinets dezagula eta bihotz zapalez goretsi beti. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko darrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Epaileen liburutik, egun haietan bazen txoran gizon bat, danen leinukoa, Manoah izenekoa. Haren emaztea agorra eta aurgabea zen. Emazte horri jaunaren aingerua agertu zitzaion eta honela mintzatu. Agorra zera bai eta aurri gabea, baina begira, hemendik aurrera ez edan ardorik, ez edari bizirik, ez jan ezer zikinik. Haurdun gertatuko baizera eta seme bat izango duzu. Ez bedi sartuaren burura bizar labanik, aurrak amaren sabeletik nazir izan behar duta jainkoarentzat. Ura hasiko da Israel salbatzen filistearen eskuetatik. Joan zen emaztea senarraren gana eta esan zion, jangoikoaren gizon bat etorri zen, jainkoa ingeruaren itxura zuen izugarrian. Ez diot galdetu nondik zetorren, berak ere ez dit esan bere izenik, baina honela esan dit, begira, haurdun gertatuko zera, eta seme bat izango duzu, hemendik aurrera beraz, ez edan ardorik, ez edari bizirik, eta ez jan ezer zikinik. Amaren sabeletik, heriotzaraino aurrak nazir izan behar duta jainkoarentzat. Emazteak semea izan zuen eta Samson ezarri zion izen. Hasi zen aurra eta jaunak bedeinkatu zuen, eta jaunaren espiritua Samsoni eragiten hasi zen. Jaunak esana. Erantzun salmoa, ahoa betean neukan zure gorespenez. Izan zakizkit gorde arkaitz, gaztelu sendo ni salbatzeko, nere arkaitz eta gaztelu zu baizaitut. Ene jainko askanazazu gaiztoaren eskutik, bihurrien eta zapaltzaileen ukabiletik. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Lukasen liburutik. Judeako errege Herodesen egunetan, bazen Zakarias izeneko apaiz bat, Abiaren sainekoa, Isabel zuen emazte, Aaronen ondorengoa, biak zintzoak ziren jangoikoaren aurrean, hutsegiterik gabe bizi ziren jaunaren lege eta agindu guztietan. Ez zuten aurrik agorra baizen Isabel, eta biak urteetan aurreratuak. Zakarias bere sainekoekin jangoikoaren aurrean zerbitzu egiten ari zerarik, jaunaren santutegian sartzea egokitu zitzaion, apaiz legeak agintzen zuen eran, intzentsua eskaintzera. Intzentsua eskaintzerakoan herri osoa otoitzean ari zen atarian, eta jaunaren ingerua agertu zitzaion zutik intzentsu aldarearen eskuinetan. Ura ikustean, izutu zen Zakarias eta beldurra hartu zuen. Aingeruak ordea honela esan zion, ez izan beldurrik Zakarias, entzuna izan da zure eskaria. Zure emazte Isabelek seme bat emango dizu, eta zuk Joan ipiniko diozu izen. Poz handia izango da zuretzat, eta haren jaiotzak jende asko poztuko du.
handia izango baita jaunaren aurrean. Ez du edango ardorik, ez edari bizirik. Gainera Espiritu Santuaz beteko da. Amaren sabelean bertan eta Israeldar asko bihurtuko du jaunaren gana, bere jangoikoaren gana. Jaunaren aurretik ibiliko da, Eliasen espirituz eta indarrez gurasoak seme-alabekin adiskidetzen, bihurriei zintzoen sena ematen eta jaunarentzat herri egoki bat prestatzen. Zakariasek esan zion aingeruari, zertatik ezagutuko dut hori, zaharra bainaiz eta nire emaztea urteetan aurreratua. Aingeruak erantzun zion, ni Gabriel naiz, jainkoaren aurrean sarbitzari nagoena, berak bidali nau zuri hitz egitera, berri hon hau emateko, baina begira, mutu geldituko zera hitzik ezin eginez, hauek gertatu artean, ezpai dituzu sinistu nire hitzak bere garaian bete behar dutenak. Bitartean, herria Zakariasen zain zegoen eta harritura santutegian einbeste luzatzen zuelako. Handik ateratakoan hitzik ezin egin zuen eta ezagutu zuten ikuskariren bat izan zuela santutegian. Berak keinuka ari zitzaien mutu jarraitzen baizuen. Bere zerbitzu egunak bukatuta etxera joan zen. Egun batzuren buruan, haren emazte Isabel haurdu gelditu zen, 5 hilabetez etxetik atera gabe egon zen, eta honela zioen bere baitarako. Jaunari zor diotau, berak kendu dit nire lotsakizun hori jendearen aurrean. Jaunak esanak. Abendualdiko azken txanpa honetan, bi irakurgai, bat itun zaharrekoa, beste itun berrikoa, esan genezake bi jaiotza berezi gogora ekarriz. Abendualdiko bukaera honetan, ja eguberri giroa sumatzen denontan, liturgiak ere gauza bera ekarri nahi digu gogora. Alde batetik, itun zaharreko Sansonen jaiotza aipatzen dugu, eta itun berrian Joan bataiatzailearena. Nola baitere gogoraziz, jainkoaren interbentzio zuzena bi kasu hauetan, eta bi gizaki izan duziran gure zelakoak, baino jainkoak ekarri nahi izan zituenak. Jesusen kasuan ezberdina da, bera jainko berbera baita, gizon egin zena. Baino, giro hori da, pixkat liturgiak jainkoaren hitzak gogora ekarri nahi digutena. Gure bihotzetan ere, eguberriak dakarren itxaropena, jainkoaren gertutasuna, jainkoaren ekintza, horiek denak gure bihotzean sendotu daitezen egun hauetan. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eguberrialdiak horretarako lagundu dezaien eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestauzena jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan eska dezaiogun jaunari. Entzun eta ona bihotzez egiten dizkizu gure eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begira begionez jauna, gure pobretasunean aldarera ekarri ditugun doai hauei, eta sagara itzazu zure espirituaren indarrez, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin.
gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna. Aita guztiz, santu, jainko al guztitun betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu profeta guztiek aintzinatik adierazia. Ama Virginiak maitasun samurrez Sabelen ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela erakutsia ere. Berari esker pozezari gera, egu berri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aukera izan eta beraren gorespenetan alai. Horregatik aingeru eta goiengeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari horatzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzaztu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki Andres Zestau, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztiudun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeru zatzena, santu izan zure izena, etorko behiz zure errainua, egin behiz zure zerua pasatak horrean ere, emaituz horre urotako hobila, harkatu gure
guk ere zure zenidei barkatzen zero, eta ez zutetan eman, atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakeak gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emailuzue pakea. Jangoikoaren lindotza, Ona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Eskerrak zuri jainko al guztidun horri, zuk emandako doaiengatik. Piztu honez gugan, datozen misterioak prestatzeko gogoa, gure salbatzailearen jaiotza bihotz garbiz ospa dezagun, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, behinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Trapo y